Gaurko bigarrengo platera. Nola izena du gaurko? Bai. Txerri zangoak, odolkia eta trufaz beteak. Eta hori ingo du brikan, eta piper horiaren salsarekin. Oso no, ea nola modatzen gean, holako izen luzeko errezeta bat, platereratzen. Osagaiak esango dizkizuet. Arrozaren odolkia, txerriaren hankak, osangoak, brika horria, pinaziak, boilurra edo trufa, perezila, kuiatxoa, paratxuriak, piper horia, tipula eta espeletako piperrautza. Lehenik batuko dugu hemen egosten txerriankak, eta perrexila. Piperrazkiren bat txikitzen edezu? Bai, azten altzara piper horia txikitzen. Ze polita dienen piper hori horiak. Bai, baratxuri ale bat, eta tipul erdia. Platera urte guztian zare ukitzen dezu kartan? Ez dare. Hau bai mugitzen dutela, negu aldera bai jartzen dutela, eta, txerri izangoak bertze modutara ere jartzen ditut, bai. Hemen egosten ipini dezu, beira, perrexila sartzen dut, eta txerriankak ere bai. Gatza pixko bat botatzen dugu. Horrela egosten. Eta piperrautza pixka bat ere bai. Esteletakoa. Espeletako piperrautza. Bai. Martxan paratzen dugu zua, eta egosi, destan, kostatzen zaio pixka bat, oian ere egiten alda, eta oian egiten badugu, 30 minututan. Bai? Zu txikitzen duzun bitartean honea bota, eta ni, hasiko naiz. Bai, baratxuria, dana batea, ezta? Bai, dena batera botatzen dut. Piper berde hori ja erdiakin nahiko, ezta? Erdiakin nahiko, bai. Krema horia atratzen da, oso polita. Eta gainera piper horia pixka bat... Oso polita eta gutxi kusila. Bestea baino dultzeago da, horren da atratzen da goxoa. Gozoagoa. Hori. Eta gutxi kusitako koloria, ezta? Ola saltzan erabiltzeko orduan. Orain, kalabazina nola esan duzu, kuia? Kuiatxoa. Etxea da kalabaza eta kuiatxoa da kalabazina. Vale. Etxekoa baliz ni azalak eta dena botatzen dut. Bai. Baina hau erosita denez. Kentzen diot azala, Txuritzen dut, bale? Kuiatxoa zuritu, batazko guztiak. Ze ondo, laugarrengo egunean, ondo gabiltza. Gainera platera hauek aproposak dira, hori, hotza aukentzeko, ez? Tira, bai, gaurko honetan zerbait behar dugu. A ber... Beste pixketa, pixketez ondo dijoa. Bai. Gatza botako dugu, gatza, eta piperrautza pixka bat ere bai. Baitaren. Bai. Ez bakatu. Piperrautza beltza. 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 Beltzatu desan, Hori. Guantxen gorriz eta beltzakin, azte bat. Bai, eske, jazta, nahiko. Bai. Ondo doa. Bai. Egosten doa, ja. Txerriankak ere martxan daude. Dena jarroko dugu hemen gordina, eta gero ja, horitzeko dena batera. Noxen ondo. Hau txutzen dugu horrela, zen gero, ura
erabili dugun ura egosteko Bai, zer salda izangoa, bezala erabiliko salda dugu. bezala Erabiliko dugu. Bai. Posadako kontu gehiago kontatzeko, bitartean aprobetxatu. Bai, bueno, egiten duguna da normalean aprobetxatzen dugu sasoiak ematen digun produktuak, eta normalean sasoiko produktuarekin. Uda partean tomate sopak edo tomate ensalada etxekoa dugunez, aprobetxatzen dugu, tomatea erabiltzen haunitz. Lekak ere bai, orain manabar edo babarrun garaiaetan ere bai, etxekoak dira. Eta normalean ematen duguna hori, eguneroen zehar ematen dugu eguneroko menua, eta baita ere karta pixko bat izaten da, eta gero asteburutan hori, karta, asteburuko menua ere bai, eta gero enkarguz egiten ditugunak ere bai, jaunartzeak edo bataiuak edo eskonta txikiak ere bai. Eskonta txikiak edo bazkari familiarrak, saiatzen gara egiten hori entrante bereziak, digula hola esto, eta gero ja plater principalena edo. Gero guzti hau bat egiten da. Ez, hau alde batetik, saltza, hau da saltza. Hau saltza hori egiteko. Hori da. Eta hau da, betetzen duguna, txerrianka gero egostekin kenduko diogu ezurra, eta hortan paratuko dugu, hori, errelleno. Hau falta da oiniken trufa, edo bollurrak, falta da piñonek, eta falta da ere odolki puxka bat. Zigardugu puxka bat egiten, kontuan hartu ez dugu sobera olioa bota, zeren gero odolkiak berak ateatzen du grasa honitz. Eta odolkia zatituta botako diozu? Bai, txikituta. Nahi izan ezko txikitu. Bale. Eta... Beratu egingo dugu. Bai. Ez sobera, pixka bat. Beste gize, zapore gehiegi ematen dio eta orden hori. Txerriankarena bat. Eta gero burukaeran, pinaziak azken momentuan botat gehitu. Hori da. Orden egin dena da hau, txikitu. Azalak endu. Ikusten zema grasa baduen, zenbat arroza. Hoan, pixkatok hauek egin bitartean, zaiotea tokatzen zagu pixka bat. Baina, pazientzia badegu eta gelditzen gara. Bai, gainera sukaldean egin behar direna gauzak, nahiz eta gauza sentzilloak egin, hori, kariñoakin esaten den bezala, eta polliki. Hola goxoak ateratzen dire seguro. Bai, gaitasuna emanaz. Bai, abudu egiten batuzu eta gustori gabe, seguro. Hala. Pentsatzet hau, preste egongo dela, Aterako kanpoan, ezuk esplikatu nola kendu diozun zurra, ezta? Hori da. Zaiatu oso ateatzen. Ondo gozita da, bai. Hola, ondo egozi ezkego, demorakin lasai. Demora behar du, baina gero orain. Nahikoa ematen diogu hori, ezurrak errezkentzeko, Eta hemen ari garen bitartean prestatzen mamiar dugu, pixka bat, egoz dezan, egozitako ura, hankaren egozitako ura. Horrela. Bale. Hasten gara, beroan egin behar da, beroan edo epeltzen denean, zen gero, ozterakoan ezin da kendu, zurra. Epeltzen da. Horren, alde batek ezurra gehiago izaten du. Eta gero hola txerelitzen dira zabal-zabalin da. Eta gero zabal-zabala, hoixe da. Hemen puntian, zetentu gehiago. Horren erekitzen dugu pixka bat. Horrela. Oso ondo. Eta hemen badugu beste bat. Erakutsi dizuegu nola berak hemen daukan aurrez lana eginda, ezurrak enduta. Hola zen gelditzen dira ezurrak garbi-garbi. Hoixe, garbi-garbi ja, ikusten duzen bezala. Eta hemen dugu espakula. Hau batzea. Bai, orduan, hemen.
Pinaziak, bai, pixka batzuk, eta trufa, boilurra pixkat. pixka bat. Horrituko dugu, palapantxago jarri, eta Hotzeago, pixka suabea. nabala, manozu, Bai, haixen ondo? hox. Eta orain hau berrindu egin behar da, ezta? Bai. Kuiatxoa. Laminetan utziko dugu. Mhm. Bai, gero agoan nabaritzeko, hor dago la trufa. Bai, Zela, txiki egiten badugu ez da nabaritzen. hau segitzen zemoz da, hola berrintzeko puntuarekin, o beste pixkat utziko Pixka bat gehiago. Pixka bat, Pixka, bale, pixka bat. oso ondo. Eta hautxe, hori, trufak, eta jau, bukatzea doa, Hasi? Honekin, txerri hankak beteko ditugu. Hori da, nahi dugu pixka bat salda bota. Hori, gero, ozterakoan, Bai, kamaran edukitzen dugunean, hotza, osea, gelatina horrekin gelditzen da gogorra, eta Gogorra. ez da puskatzen egiterakoan. Bai? ondo. Ja dago prest. Oso ondo. Eta ni biztartean, hori, horrela gelditu dira txerri zangoak, ez urri gabe, Mhm. atra ez urri gabe, den aragia, bai? Orduen, beteko dugu. Zuk betetzen ezun bitartean, nik saltza horia birrindu egingo dut, ezta? Ongi da. Oso ondo. Ederki moldatzen egia, biluk? Bai, ez? Bai, Bueno. oso ondo. Bueno, nik brika ostoa edo horria hartzen dut. Eta bertan hartzen dugu txerrianka. Jabetea. Bai? Bai, Bai? Ezten dugu aldetatik, ez eskapatzeko. Eta sobre bat bezala egiten dugu. paketetxo bat, ezta? Pakete bat, bai, hori da. Opa- Labean sartzeko. Opari pakete bat. Bai, hori da. Eta labean sartuko dugu. Bai. Hemen igual ondo, ezta? Kristales Bai, kontzioan. bai, ongi gabituko dira. Eta grasa eta ez dio botatzen, zen odolkia berak aterako du. Berak emango dio Dago grasaren puntua. Kontua, eta horren ja. Ondo. Hola, dagoen bezala, labea. Dagoen bezala, eta bera. Bai? Labea. Daukagu ia 200 gradutan, prest? Bai, ja prest dago berotuta. Zema demora, gutxi gura bera 20 minutu dala? Amabi? Ez, lehenago. Gutxo? Lehenago. 5 minutu, 10 Ah, minutu. ondo, Bai, bai, oso bai. ondo. Karo, ez que dana dago egozita eta ego salteatuta. Claro. Da. Bakarrik egin behar da kanpokoa. Hori Hori da, da. claro. Bai, ya Bai, está. está. Korretu du. Pero da. Itxene, putu Ongi zer, da. ontzi oso berua dago. Zitzen polita. Bueno. Kolore polita. Batera Itxen polita ere bai. itxen bai. Hoxe. Mentxe botako dugu Bai. piper horiaren krema. Oie, piper hautzak eman dion. Bai, beltzoiek dira hori. Bai. Piper hautsaren errestoak, horrela. Eta gain gainean ipini. Zea, nola da, brik horriak kriskras, Bai, egiteko. Bai. Orain, trufa. Pixka bat. Barnean ere badauka, baina Trufa eta bestera bat izan du dala baita ere boilurra. boilurra. Bai. Bai, bueno, hau, trufa beltza edo. Bai. Txurila oso garezia bai da. Baita ere, olio oso ona egiten dute, benekin. Eta, Kirina. bina, Ze dutore, ze gauza bolira egite ditu hemen txen. Elbeteko posadan. listo? Hemen txen. Begira, gaurko bigarrengo platera. Eta platera dastatu baino lehen, gure xefaren azken ukituak esan, eta gero hemen ditugu hainbat produktu desberdin, eta horien esplikazio guztiak. Txerriankak egozi eta ezurrak kendu. Kuiatxoa, arroz aholkia, tipula, pinaziak eta trufa salteatu. Brik horrian txerriankak ipini, gainean esandako betegarria eta itxi horria eta labean sartu. Saltza
piper horia, tipula, baratxuria eta salda. Guztiak birrindu. Eta orain, dastatu baino lehen, esan nongoak dituzun Bai, txistorra produktu hauek esartea eragitegikoak dira, eta, bueno, prekozinatu hau nitz egiten dute, baita ere odolkiak, eta txistorra oso ona, baita ertze lodian eta ertze finan, eta baita ere, baztango aratze xerrak, eta baztango aragia lortzen alda esarte arategian. Olkiak itxura ederra, baina gorritasun honek, txistorrarenak, ointxe jateko mokua. Baina autogatzen zat, nahi dastatzia. Eta baita ere baduzu hemen, naparra ardo txuria ez gorria. Gorria, bai. Hori da. Castillo de Monjardin ekarri dugu, gorri bada, lagrima deitzen zaiona, eta urtekoa da. Hori da. Dastatu egingo dugu. Bai. Nik ez dautzen mujardin, baina txurila bakarrikan. Baditza ere dauka, bai? Gama guztiak. Hori da. Hau bitartean, nik ereketzen du. Zuk ireki, bai? Eta nik bitartean dastatu egingo dut. Hori da. Hemen brik horri zabaldu. Ze sorpresa daukagun barruan badakiu, gara, nola ez ba, geuk egin deu. Sorpresarik ez guretzako. Ja, osu da, holaxe. Saltza horiarekin. Wow, barura. Espeziala, berezia, zergatikan lan askoko gauza da, baina gero jateko orduan, zabore pila bat, hementxen brik barruan sartuta, aroma aldetik handa, gaur ere gustokoa. Nola ez?